Nik uste Donosti hiri txikia izan arren, indarra asko ematea idea eta bultzatzen ideia berritzaile asko eta entrepenari berriei lagunduz gauza ideia berriak kaleratzen. Aste hau nik uste oso importantea da kanpoko jendia eta goi mailako innovadoriak honea etortzea eta gurekin zabaltzea eta elkar izatea harremanak, esperientzia ezberdinak zabaltzeko, ez? Batez ere nik uste baukagula Donostin eta Euskadi mailan bai zentro teknologi sare bat eta unibertsitate sare bat oso potentia eta berrikuntza oso onak egiten dela. Behar bada falta dena da berrikuntza horiek merkaturatzea. Eta hortan nik uste bai Fomento eta bai Hiria, Donostiko Hiria, idea lan handia egiten saiatzen berrikuntza berri horiek nola sartzen ditugu merkatuan eta egiten dugu negozio bat egiten dugu horren arabera.